Nafarrok, gure diruzarreren 140 baino gehiago, bideratzen dugu gaur egun etxe bizitzara. Horrek pobretzen gaitu. Horrek langileeriak pobretze prozesu batean sartu du. Sindikatutik oso kezkatuta gaude egungo egoera sozioekonomikoarekin. Egunero jasotzen ari gara, hurbiltzen ari zaigu jendea langileeriak esanez. Ez direla iristen hilabetea bukatzera. Esanez, dituzten soldatekin ezin dietela aurre egin hipotekei edo alokairuei. Beraz, benetan egoera jasanezina honen aurrean esan behar dugu. Gaur Madrilen onartu duten legearekin eta iaz Nafarroan onartu zuten legearekin, nahiz eta batzuek esan horrekin arazoa konponduta dagoela, guk lab sindikatutik esan behar dugu gezurretan ari direla. Ez dela konponduko arazoa egungo legearekin eta bihartik aurrera indarrean jarriko den lege berriarekin. Onartu den legeari dagokionez, esan beharra daukagu oso urrun dagoela konponbide bat ematetik. Hori esaten dugun bezala, esan behar dugu ere, onartu behar dugu ere, beharrezkoa diren neurri batzuk kontutan hartu direla. Horregatik esaten dugu, hemendik aurrera, garaia dela Nafarroko gobernuari eta udal guztiei presioa presionatzeko. Presionatzea dagokigu momentu honetan, agenda sozialean eta agenda politikoan sar dadila prezioen jeitsiera. Bihartik aurrera hori da gure borroka, hori da etxe bizitza duin baten aldeko borroka.